Uda badatorrenez, eskulari saio honetan urtaro honekin askotan erlazionatzen den gai bat jorratuko dugu, lehenengo aldia. Batzuen ustez, lehenengo esperientzia sexuala ahaztezina izango da, eta honen araberakoak izango dira ondoren izango ditugun harreman sexualak. Alegia, lehendabiziko honek besteak baldintzatuko dituela. Beste batzuen ustez berriz, beste esperientzia bat besterik ez da izango, eta ez du inolaz ere beste guztia baldintzatuko. Zuk zer uste duzu? Baina, zer esan nahi du lehenengo aldiak? Zer diote sexologoek gai honi buruz? Gehiago jakina izan ezkero, ona hemen zuretzat saioa. Has gaitezen lehenengo aldiari buruzko mitoekin. Lehenengo aldia sarketa egitea esan nahi du. Ez bada horrela, virginitatea galdu ez duzula esan nahi du. Gezurra, lehenengo aldia ulertzeko modu hau gure gizartearena da. Lehenengo aldi ugari egon daitezke, sarketarik gabeko 11 harreman sexual dauden bezala. Sexologoek lehendabiziko aldia gure harreman sexualen hasiera bezala ulertzen dugu. Bertan ez duela zertan sarketarik gertatu beharrik. Lehenengo aldia ahaztezina izango da, benetan plazerrez betetako esperientzia kosmikoa izango da, sekulako orgasmoa izango duzu eta zoragarria izango da. Gezurra. Lehenengo aldia esperientzia polita eta atsegina izan daiteke, baina argi dago ez dela zure bizitzan izango duzun harreman sexualik gustagarriena eta are gutxiago plazenteroena. Honetarako hainbat arrazoi daude. Lehendabiziko aldian azal daitezkeen kezka, beldurra eta urduritasuna beti plazerraren etsaiak dira. Beraz, zaila izaten da lehendabiziko aldietan orgasmoak lortzea. Gainera, gure bizitza sexualean, beste arloetan bezala, beharrezkoa da ikasketa prozesu bat egitea. Baina zertaz ikasi? Bai gure gorputzei buruz eta gure gustu sexualei buruz, baita bikotearen gorputzari buruz eta bere gustu sexualei buruz ere. Lehenengo aldiak neskari beti mina egiten dio himena puskatzen delako. Horren ondorioz, neskek odol asko isurtzen dute. Gezurra. Himenaren haustura ez du zertan lehendabiziko sarketan gertatu behar. Himena honezkero puskatuta egon daiteke, modu naturalean hautsi delako. Hala, hurrengo aldietan sarketa burutzen delarik eman daiteke. Lehenengo aldian ez dago haurdun geratzeko arriskurik, beraz, reserbatibo gabe egin daiteke. Gezurra. Haurdunaldia soilik antisorkuntza metodoak erabilita ekidin daiteke. Ernalketa prozesuak bere martxan jarraitzen du beti, lehenengo aldia izan ala ez. Lehenengo aldia gizartean ulertzen da beti bezala, harreman sexual bat, baino lehendabiziko aldia sarketa burutzen dena, ez? Eta horren arabera gertatzen dena da, sortzen dena, ez? Sortzen dela beldurra, sortzen dela kezka, sortzen dela ardura, ez? Ulertzen delako, gizartean daukagun ereduarekin batera, ez? Batere guztizko itala den eredu bat, eta lehenengo aldia ere horrela ulertzen da, ez? Izan behar duela sarketarekin, eta izango dela, zure lehenengo aldiz markatuko duela nolabait zure harreman sexualak, edo zure lehenengo aldia nola izango denaren arabera izango dela zure bizitza sexuala, ez? Edo guztiz kruziala izango dela zure harremanetan, ez? Eta gainera beti ez ezkorrera, ez? Mina izango zu, beldurra izan behar dezu, haurdun geratuko zara, beti ere mamu guzti horiekin, ez? Orduan, hori pixka bat gatoz botatzera, ez? Goitikan bera sexologoek, ez? Guk ez dugu lertzen lehenengo aldi bat. Ez dago lehenengo aldi bat, badago lehenengo aldi asko daude, ez? Lehenengo musu badago, lehenengo morreo badago, lehenengo elkartze badago biluzik, lehenengo zita badago, eta baita ere hor hitz egiten dugunean harreman sexualei buruz, ez da egongo bat. Bai egongo da bat, behin lehendabiziko sarketa bat, baina hori ez dadila izan lehenengo aldia. Baizik eta hori izatea lehenengo sarketa, baina ez lehenengo aldia. Lehenengo aldi asko bezala ulertuko genuke lehenengo aldia,
nolabait pisua kentzen, lehenengo harreman sexual horreri, eta lasaitzen pertsonak egoera hori lasaiago bizitzeko eta hobeto bizitzeko, beraien harreman sexualak izango direnak. Orduan, kuriosoa da, lehenengo aldia bat dago pertsona batekin edo lehenengo aldi batzuk, baina pertsona aldatzen duzunean berriro ere lehenengo aldiak egongo dira, Lehenengo aldi hauek nola izaten diren galdetzen dutenean edo gazteek galdetzen dutenean, eta nola izan dingo da, gure gizartean lehenengo aldi guzti hauek sortzen digute frustrazioa, lotxa. Normalean emozio ezezkorrak, zergatik, nondik dator pixka bat guzti hori. Askotan ikusten dugulako telebistan, pelikuletan, pornoan, pornoak eragin handia dauka honetan, ikusten ditugu harreman idealak, edo izan beharko liratekenak, edo irudikatzen dugu, edo fantasia ditugu harreman horiekin, Eta beti fantasia horiek edo ikusten ditugunak oso espektatiba altuak dituzte, Kontutan izan behar dugu pertsona bat bere lehendabiziko harreman sexualetan sartzen denean, nobatua dela, ez dakiela, ikasten ari dela, ikasketa prozesu bat dela, baino ikasketa prozesu hori egin gabe jotzen dugu edo fantasiatzen dugu edo irudikatzen dugu gure lehendabiziko aldia, hori, pelikuletan eta ikusten dugun bezala. Orduan, beti gazteak kezka asko dute, ongi egin nahi dute, eta presiopean, agobiatuta, ardura askorekin, kezka askorekin. Lehendabizikoa esango nuke lehen aipatu dudana, espektatiba guztiz jaistea, hartzea hau ikasketa prozesu bat bezala, nun ikastearekin batera gozatzen ari gara, eta horretan zentratzea, plazerran zentratzea, ahaztuta nola egin behar den, zer eman behar diot besteari, baizik eta momentuaz gozatzea, nagon pertsonarekin eta momentuaz gozatzea. Beste gauza garrantzitsu bat izango litzake pertsona, badaude iritzi ezberdinak, baino hain zuzen trakets sentitzen zarenean edo zerbait ez duzunean kontrolatzen oso garrantzitsua da ondoan konfiantzazko pertsona bat edukitzea, eta pertsona horrekin konpartitu ahal izatea eta parre egitea gure trakeskeriaz eta gertatzen ari zaizkigun gauzetaz parre egin eta ez ondo geratu behar izatea beste pertsona horrekin ez daukasulako konfiantza nahikoa edo ezagutu berria duzulako. Ja hor sortzen da, pertsona lasai egoteko traba gehiago, Orduan beti ere ondoan daun pertsonarekin konfidantza baldin badaukazu, bidea asko errazago izango da konpartitze eta hitz egite eta komunikazioa ziurtatzen dezulako, pertsona horrekin, Gero askotan tokiak asko eragiten du, nik baldin manago pentsatzen ordu bete bat daukadala, nire gurasoak etorri behar direlako edo norbait heldu daitekelako, presak eta ez diguzten plazerreri ateak irekitzen. Orduan beti ere saiatu naiz eta izan mendian edo izan, baino bi pertsonak, ze baten etxean baldin bada, bestean etxean beti bat dago kezkatuago, hobe da mendian galduta, olako presio egoera horiek ekiditzea garrantzitsua dela, Gero, noski, drogak eta alkoholak ez du laguntzen harreman sexual osasuntsu eta goxoak. Agian momentuan inhibizioa mozten du eta sueltogo ikusten gea, baina hor gero egon daitezken ondorioak, igual agian momentuan ez, baina ondorioak, kondoia preservatibo ez erabilizana,
ez dakizula ongi zer egin dezun, ondoren ikusten diren kezkak eta egiten dute, zure lehendabiziko aldiaren oroitzapen txar bat izatea, ez? Eta horrek pixka bat ez laguntzea zure harreman sexualen hasiera hau goxoa izatera, ez? Garrantzizkoa da pertsonak kontzientzia hartzea, erabaki hori hartzea. Ez beste batek egin duelako, nire garaian tokatzen delako, baizik eta pertsonak erabakitzea momentua dela, nahi duela eta kondizioak badituela eta hori da garrantzitsua. Kontzientzia hartzea bere erabaki bat dela eta ez gizarteak markatzen duena. Askotan gazteekin gertatzen da, ez? Adin batera iritsita, esperientzia hori bizi behar dela, ez? Eta beharra eta plazerra ez doaz bat. Plazerra da eta beharra hor ez da sartzen, ez? Orduan kontzientzia hori hartzea eta norberaren erabakia izatea da garrantzitsua. Gogoratu Zarazko sexu aholkularitza egoitza berrian, Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez, zure kontsulta, bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula, telefonoz edo online.